Bideo tutorial honetan erroldagiria eskuratzen ikasiko dugu. Banakakoa, bizikidetzakoa, zein historikoa. Horretarako, ziurtagiri digital baten bidez identifikatu beharko zara. Hala nola, bakua edo nan elektronikoarekin edo herritarren udal txartelarekin. Erroldagiria Gasteizen erroldatutako pertsonen bizilekua eta bizikidetza egiaztatzen duen dokumentua da. Zoaz izapidera. Horretarako, sartu umarratxoge.eus/erroldamarratxoagiria gunean. Hiru motatakoa izan daiteke. Banakako agiria, eskaitzalea udalerriko erroldan erregistratuta dagoela egiaztatzen du, eta egungo helbidea adierazten du. Bizikidetza agiria adierazten du zeintzuk diren etxe bizitza berean erroldatuta dauden pertsonak, agiria eskuratzeko unean. Eta agiri historikoa, pertsona bat erroldatuta egon den helbide guztiak erakusten ditu. Orain sakatu, hasi online tramitatzea. Eskuratzeko bi aukera gertuko zaizkizu. Kasu honetan, hautatu identifikazio txartela daukat. Eta identifikatu zaitez. Eta kito, hautatu zein den eskuratu nahi duzun agiria eta leio berri batean zabalduko zaizu. Agiria inprima dezakezu. Posta elektronikoz bidali, odeian gorde eta abar. Gogoan izan, identifikazio digitaleko bitartekorik ez baduzu, banakako errolda txartela eskura dezakezu soilik datu pertsonalak sartuta. Bideo honetan hori egiten erakutsiko dizugu. Horretaz gain, gogoratu telefonoz ere eskura ditzakezu. 010 edo 945-16-11-00 zenbakira deituta, bak edo baku bidez identifikatuta. Edo aurrez aurre herritarrei laguntzeko bulegoetan. Eta autotramitaziorako makinetan zure nan edo aiz bidez. Beste izapiderik egin nahi baduzu, zoaz vitoriamarratxogasteiz.org/egoitza-elektronikoa webgunera. Horra hor, zure erroldagiria.